zuen lanak aurkeztea ilotzen zatenean, gaur egualdia ikusi ez dute ez deula laun, eta bai eskaleratan gora eta bai eskaleratan bera, nahi izan ezkeo jo gabeio baztarra helduta, nahiko irristokarra dota. Eta gero, estenatokia leitutakoan, bikoteak nahi bazute, pixka batian jo, eta gero, hasiko zate. Bai, esan bezala, trikitixa txapelketa hontan, gure epaimaia hor dakau, aurra aurrian dazkau, behar ditugu Sebastian Ustarroz, musikaria, gitarra jolea, eta Kristina Peña baitare soinu jolea. Guztira gaur, 5 bikotek izango ditugu hemen, parte hartzen, eta Gipuzkoko hainbat txokotatik etorritakoa dira. Hernanitik, Asteasutik, Bilabonatik, Zizurkildarrak eta Urnietarrak ere bai. Dakizuen bezala, bakoitzak jo beharreko piezak izango dira trikitixa, porrusalda eta 3. jo beharko duten pieza aukeran. Fandangua edo harina izango da. Oizuen aukeran, bikoteen aukeran. Eta sariak hauetxek izango dira. Lehenbiziko antzako txapela, garaikurra eta dirua. 2. antzako garaikurra eta dirua. Eta beste parte hartzaile guztientzat, oroigarria eta dirua. Horrondo aguantatuko aldezue, azpile hortan. Bueno, bestetik, epaimaiak ere eskatu digu, esateko ze gauza baloratuko ditugun gaurko txapelketan. Batetik, ejekuzioa edo teknika. 2. puntu bezala, eszenatokiaren gainean, transmititzeko duten gaitasuna, presentzia eta grazia. 3. puntua izango deu ahotsen arteko enpastea eta afinazioa. Eta 4. bikotearen oreka eszenatokian. Eta beste gabe hasingo gea.